iruditzen zaigu, arazo handienetako bat dela utzikeria. Hau da, guk denok ez sinestea gu geu gai garela etorkizunean, gaurkotasunean eragiteko, orainaldian eragiteko, eta horrek etorkizun desberdin baterako ateak irekiko ditu, ez? Eta uste dut, ez dakit utzikeria ditu, edo sinetzarazi nahi digute ez daukagula zer eginik, ez? Eta bihurtzen gaituzte nolabait oso sujeto pasibo, eta iruditzen zaigu horri badagoela buelta ematea, eta berriro nolabait hori, ez? Kontzientzia apur bat piztea, kontzientzia hori zabaltzea, gure esku ere badagoela zer gertatuko den, eta gauza asko egin ditzakegula, ez? Norberak gauza asko egin ditzakeela, batez ere, besteekin elkartuta, eta eragin edo ekinbide kolektibo baten bitartez, ez? Eta azkenean guk ere artea hor kokatzen dugu.